Arratsaldeon, hemen bazkaltzen ari zareten guztioi, baita ekitaldia argia.comen bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Horatz Korta naiz, Argiako kidea, eta aurtengoan nik daukat Argia sarien ekitaldi honetan aurkezle izateko orea. Lehenik eta behin eskerrik asko Atxega Jauregiko sukaldariei, baita lanean dabiltzan zerbitzariei, eskaini diguten bazkari bikain honengatikan. Hemen nire atzean Argia sarien 23. edizioko irabazleen ikurra dauzkat. Baita sobreak ere, irabazleen izenekin, norbaitek irekiko zain. Baina horretan hasi aurretik, Xabier Letona Argiako zuzendariak hitz batzuk ditu esateko. Aurrera, Xabier. Bueno, arratsaldeon, 23. edizio honetara etorri izanagatik, espero dut ongi egongo zaretela bazkaltzen, eta nire hitz espero dut labur hauen ondoren, ordurantxe ezagutuko ditugu, 2012. Argia sariak. Eta, beste gabe ere komentatuko dizkizuet esan beharrekoak. Behin eman zioten sari bat, Argiari, eta zerbait eskaini ziguten denbora horretan, zerbait esateko eskaini ziguten denbora horretan, saria eskertzeaz gain, esan nuen botere publikoek ez dituztela ondo zaintzen euskarazko hedabide ez publikoak. Eta esan nuen besteak beste, euskarazko hedabideok merezi genuela etxeko elektratresnak, edo altzariak, edo autoen gurpilen adinako begirune. Krisia zela eta sektore horiek eta beste sektore batzuk ere laguntzen ari ziren, instituzioetatik, normala dan moduan, baina gu ez. Eta gure kasuan laguntzek bera egite zuten. Eta gure esaten dudanean ez da Argia, da euskarazko hedabide ez publikoen sektorea. Eta kontua da hitzaldiaren ondoren, jadanik tertulian ari ginela, agintari bat hurbildu zitzaidala azarre samar, esanez nire hitzaldia ez zitzaiola batere gustatu. Eta ahalegin handia egiten ari zirela, eta nire balorazioak ez zitzaizkiola justuak iruditu. Eta gaineratu zuen gainera halako ekitaldiak ez zirela horrela jarduteko momentu egokiak. Ura festa giroan egiten ari zen zerbait zala, ondo pasatzera gindoa zela, eta lekuz kanpo zegoela esandakoa. Nik esan nion, ezetz, hori bere iritzia zala, baina ez zala nire... Ez nengoela balorazio horrekin, eta gainera esandakoak, errespetu giroan esan zirela, eta gainera halako ekitaldiak ere izan behar dutela, hausnarketarako eta kritikarako leku eta gune. Eta nik uste dut denbora bat pasatu dadean, orain badakit ondo egin nuela. Murrizketa bidean nagusitzen ari dela hemenka, eta jarraitu behar dugula, aldarrikatzen gehiago behar dugula. Eta jarraitzen dugu pentsatzen gainera, zergatik ote garen hain utxalak errepide edo trenbideen alboan. Edo, besterik gabe, ditugun kultur ekipamendu askoren alboan ere. 2011an gure sektorean hainbat bilera egin ditugu agintari eta alderdietako ordezkariekin, arduredunekin. Baina uste dut, nire impresioa da, bakarrik nire impresioa, oro har ez direla egoeraz jabetzen ari. Ez direla ohartzen ari zein ahalegin erraldoia eskatzen duen euskarazko hedabide ez publikoen sektore hau aurrera ateratzea. Eta halako hainbaten desagerpenak zer suposatu dezakeen. Eta uste dut, zinez, oro har ez direla hortaz jabetzen.
Guk besteak beste diru laguntzen 125 gehiago eskatzen genuen aurtengorako. Eta haze larru sendoa. Garai hauetan zer eta 125 gehiago pentsatuko zuten akaso, eta pentsatuko du jende askok. Akaso. Baina zer gertatzen da? 125 gehiago hori azkenean ez dala iristen instituzio guztien artean 2 milioi eurotara. Eta adibide bakar bat jarriko du. Tabakalerak esate baterako balio du 56 milioi euro. Eta urteko mantenduak batek daki. Eta ez dut esango gainera ez danik egin behar, ez dakit, bakarrik dira konparazioak. Azken urteetan pauso handiak eman ditugu euskarazko hedabideetan. Bai eskaintzari dagokionez eta baita ere audientzia eta kontsumitzaileetan. Baina egia esatekotan gu oso auskorrak gara. Munduan hain preziatu eta beharrezko diren hainbat ekosistema bezala onartu behar dugu auskorrak garela. Asko kostatzen da eratzea mundu hori, baina dida batean desegin liteke. Eta orduan hor dago kezka. Nor txikituko ote du krisialdeak urrengo agintaldian? Komunikazio munduko esaten dugu bi krisi ditugula. Bata, negozio ereduarena, azken urteetan gainera datorkiguna, daukaguna, eta azken bizpahiru urteetan jasaten ari garen krisialdi ekonomikoa. Hori oroar. Baina gainera, euskarazko hedabideetan badaukagu 3. krisi bat. Eta hori da beti izan dugun krisia, beti bizi izan gara krisian. Ni behintzat, ezagutu ditudan azken 22 urteak horrela dira, eta lehenagotik okerragoak ziren. Eta hala ere uste dut baditugula arrazoiak pozik egoteko. Krisiak batetik sektorea bildu egin du. Urtebetez elkarlanen aritu gara. Eta badakit urte luze, motz, hortaz balorazio asko egin daitezkela. Baina gure artean eta publikoki atera diren balorazioak behintzat positiboak eta aurrera jarraitzeko modukoak izan dira. Baina hemendik aurrera aldi berean zailagoa izango da kaso. Gehiago zehazten hasi beharko dugu gauza askotan. Gerrikoa ez dugulako ere zaila izango da. Eta gainera aurreikuspenak oraindik ere zailagoak edo izango dira gerrikoa eta gehiago estutu beharko dugulako. Edo zer egiten dugula ere, gu behintzat argiatik uste dugu jarraitu egin behar dugula elkarlanari espazioak zabal ikusten. Ea horretarako gai garen. Eta instituzioei badei bat, borondate gehien duten instituzioei behintzat. Eta gaurkoz, eta gaurko Euskal Herrian instituzio horiek EAeko instituzioak dira. Ez naiz hasiko azaltzen zergatik, badakigulako, danok ere. Izan zaitezte zentzuzkoak. Eta bildu dadila akoba, edabideekin eta erabaki daitezela gauzak zentzuz eta ez bakoitzak bere aldetik. Gertatzen ari dan moduan. Koordinazio erakundea da, bildu dadila eta jar ditzala diru laguntzen politikak norabide egoki eta eraikitzaile batean. Beste modu bat. Nahi nuen, labur besterik ez bada ere, egoera berriaz. Gaur hemen ere, danoko hartuko zineten moduan, islatua dagoena. Eta ez naiz luzatuko. Bakarrik esango dut, horrela askoz hobeto bizi garela, denok. Eta horrek, bakarrik horrek, balio itzela daukala, izugarri balio duela. Eta hori gainera gehien sufritzen dutenek, dakite ondoen. Baina bestetik argi eta garbi esan behar da, hau ez dala bukatu. Han, hemen eta behar den lekuan esan behar da. Etaren amaiera ordenatua behar da.
arazo teknikoak eta arazo politikoak bideratzeko. Eta hori, bake prozesu zintzo eta eraginkor batekin egiten da, modurik egokienean. Gizarte moduan, herri moduan, iruditzen zaigu sekulako aukera daukagula begien aurrean, ea gai garen txukun baliatzeko. Mila esker, eta orain bai, ondoren, sarien ekitaldia. Eskerrik asko, Xavier. Eta orain bai, iritsi da 2012ko argia sariak norentzat izango diren jakiteko momentua. Argiako kideok ematen ditugun sariok ez dira dirutan ematen. Antxon Mendizabal eskultoriak egindako ikurrak dira gure opariak. Arbelez, kristalez, alabastroz eta kobrez osatutako piezak. Egiterakoan jarritako artearengatik urrezko balioa dutenak. Horietan lehenengoa, interneti dagokion argia saria izango da. Argia.comeko Jon Tornerrek esango digu nork irabazi duen saria. Txaldeon. Ez dira garai honenak komunikazio munduarentzat. Internet sortu baino askoz lehenagotik martxan zeuden proiektu asko beren burua kokatzeko lanak edukitzen ari dira, aldaketa teknologikoek eraginda. Eta hori gutxi balitz, ziklo ekonomiko berri batean sartzea eta komunikabide honetan zehazki azken urteotan sortu den egoera nahasia. Dena kontra beraz zerbait berria probatzeko. Baina beti dago etorkizunean pentsatzen duenik. 2012ko interneteko argia saria 21. mendetik pentsatutako proiektu bati eman nahi diogu. Ikusentzuleari aukeratzeko bide gehiago eskaintzen dizkion etorkizun handiko egitasmo bati. Urte askoan ekoiztutako materialak sarean edonoren eskura jarriz, benetako zerbitzu publikoa eskaini duen interneteko atari bati. 2012ko interneteko argia saria EITB nahieran webgunearentzat da. Beste modu bat gure telebista ikusteko eta gure irratia entzuteko. Nahi duzun edukia, nahi duzunean, nahi duzun lekuan, zuk nahi beste adiz. Ikusentzunezko esperientzia berria. EITB nahieran. Etor dadila saria jasotzera Iñako Gurrutxaga, EITB nahieran proiektuko arduraduna. Zorionak. Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko, mila esker benetan, sari zoragarri honengatik. Hasi nahiko nuke, gehiagik luzatu gabe, amets zoragarri honetan parte hartutako jendea gogoratzen, eta izen bat esango dut, danak zerrenda luzea dalako. Helene Alberdi, hor dagoena, hau abiatzen kristolan entzuna. Eta labur bai komentatu nahi nuke, hau hasi besterik ez dala egin. Piskat, urratxa eman deu, eduki pilo bat jarri ditugu jendearen eskura, baina oraindik baditugu erronka pare bat horrekin lotuta eta euskal kulturarekin lotuta, ez. Alde batetik, eduki horiek deskargatu ahal izateko lizentzia bat edo formulazio juridiko bat garatzea, oso garrantzitsua, hasieratik konpromesu hori hartu gendun eta horrekin, konpromesu horri eusten diogu. Eta bestetik, dela 3 hilabete izan zen jardunaldi batzutan proposatu gendun idea bat, ez da euskal eremu publiko digitala. Eduki horiek bere osotasunean eta
nolabait dastatzeko eta baliatzeko oso importantea da dokumentatzea, fragmentatzea eta nik uste lan horretan, beste alorretan bezala, elkarlana ezinbestekoa dela. Hor behi bat luzatu gendun, erakunde publiko, Euskal Unibertsitatea eta alako erakundi, eta baita ere, naiz eta publiko ez izan, baina herrikoa izan dien zenbait mediori, argiari, goienari, eta alako jendeari, alako elkarlana burutzeko, eduki horiek esan duan bezala, fragmentatzeko eta ondo dokumentatzeko, jendearen eskura alik eta ondoen ailegarazteko. Eta besterik ez, bukatzeko bai Twitterren zabaldu den ideia batekin bukatu nahi nuke, badakit lehen Xabierrekin hitz egiten argiakoek ez diela olakuak, baina sari bat ero eman beharko litzake berandu egizai orain. Nik uste merezi dutela, eta ez bada hemen beste batzuk ere ja igizkiak mugitzen sahardotei baten edo emateko. Mila esker. Paperean argitaratzen den prentsara pasako gara, orain banatuko dugun saria atal honetakoa baita. Mikel Gartzia Argiako lankideak esango digu nork egin dituen aurten alor honetan saritua izateko merituak. Inork ez zaitu salbatuko, eta inork ez zaitu derrigortuko arrisku hori hartzera. Kaputxinskiri egin zioten elkarrizketa batean, hitz horiekin definitu zuen gerra kazetaritza zer den. Bataila gertatzen ari den lekuraino joan eta ikusitakoa kontatzeko pasioa. Hainbestekoa da pasio hori, arrisku handiak hartzen dituztela batzuek. Bueltan etortzen direnean, motxila bete hitz ekartzeko. Kontakizun bat, egiaren zati bat. 2012ko prentsa ataleko Argia saria irabazi duen kazetariak, Libiatik Berria egunkarira bidalitako kroniketan, hori egiteko ausardia eta trebezia erakutsi ditu. Baina erakutsia zien lehenago ere beste hainbat medioren irakurlei. Tartean Argiarenei, Iraken, Afganistanen edo Kaukason egindako lanekin. Leku ez ezagunera iritsi eta egoera zailenetan, muturrekoenetan, informatzeko erakutsitako konpromisoagatik 2012ko prentsako Argia saria irabazi du Carlos Zurutuzak. Hiroshima deitu idiote, Bagdadetik 70 kilometro eskasera dagoen Karmalo deituko diotnik. Irakeko Gernika deituko diotnik. Gertutasunak, empatiak, sufrimentua ulertzen lagun. Balutxeak Pakistan, Iran eta Afganistango mugek banatuta izidia. Ez dago datu ofizialen, kalkulatzen da 15 milioi inguru diela. Nik beti olako interesa handia izan dut, olako egoera baten azpian o egoera baten pean daon jendearekiko. Beti jakin nahi izan dut nola bizi da olako gerra egoera bat. Eta batez ere nola bizi duen herriak. Hori bandela. Thank you very much. Etor daia saria jasotzea Carlos Zurutuzak. Zorionak. Eskerrik asko. Atxalde hon, danoik. Mikelek sartu horretik esan dik gai ez luzatzeko minio ustet 2005-etik hasi barra dakatela gaur. Denaen labur jongoa. 2005-ean hain zen ere Argiari eskaini nionik erreportaje proposamen bat, ez? Ez nakan inongo eskarmenturik prentsa munduan, baina ala ere Argiak baietzen zian, aurrera. Ustekabean, erreportaje hura nire urte mugarekin batera argitaratu zen, eta onartu behar dizuet oso opari politia esan txala hura, ez? Bueno, laster iritsi zen bigarren lana Argian ebai, eta hirugarren ere bai.
jarraian bertako eta atzerrikoen bat medioen gana jo nuen, eta 2007an erabaki nuen kazetaritzatik bizitzea. Eta gaur arte. Esan behar dut, azken urteotan asko ikasi etela. Etengabe eta zeintzu guztietan, alderde guztietan. Horregatik, munduko ogibiderik aberasgarriena iruditzen zait erreportariarena. Argiak honako itorpenen di gaur, minio, nik askoz egio daukat eskertzeko. Izan ere, argiari hein handi batean zor diot kazetari hasi izana. Eskerrik asko danoi, eta hoxe, eskerrik asko. Orain irrati atalari dagokion argia saraia banatuko dugu. Entzun dezagun, zein den saritua eta zergaitik onintza Irureta argiako langilearen ahotik. Mikel Laboaren kanta irratsaio bihurtu zen duela urte batzuk. Ez da berria irratiko argia saria jasoko duen programa. 1987an hasi ziren emititzen. Eta asko dira geroztik eskaini dituzten solasaldiak. Ipar Euskal Herriko hainbat leku hobeki ezagutzeko asmorekin sortu zen, baina asmo horretatik harago joan da. Lekuak erakusteaz gain, gune horietan bizi diren pertsonak baitira irratsaioko protagonistak. Kontu zaharrak eta kontu berriak ekarri dituzte uinetara. Eta gertutasuna bilatu dute beti. Irratsaioak bisitatzen diren lekuetan bertan grabatzen baitituzte. Hurbiltasun horrek, solaserako lasaitasun horrek, irratigintzaren beste dimensio bat erakusten lagundu du urte hauetan guztietan. Presarik eta zaratarik gabea. Irratitik eguneroko bizitzara ekarri nahiko genukeena. Horregatik guztiagatik irratiko argia saria aurten Euskal irratietan eskaintzen duten gure bazterrak saioarentzat da. Maite ditut maite gure bazterrak izkusatzen zizkizitanean. Gure bazterrak naturari eskaini emanaldi bat. Naturari buruz itzulia dugun emankizun hontan, natura eta hor bizi girenak. Batzutan behar bada ez gira aski interesatzen gure inguruan bizi diren abereri. Hautatu dugu egun abiatzia xorieri behatu. Ez ditanean ikusten usten, orduan azten bainaiz, izkutukoa nere baitan pizten. Bat egan behar baita, eskerrak argiari lehenik urrezko saria da, zinez. Estimatzen dugu asko, batez ere, olako euskal kultur munduko ordezkaritzaren aurrean, eta horrek jarraitzerat asko laguntzen gaitu dudarik gabe. Eskertu nahi nuke unekin eskual irratien sarea, eta baireziki euskal irrati libreek egiten duten indarra. Euskal gintzan uste dut hori azpimarratu behar da, euskal munduaren hurbiltasun hori, hainbat indar, dohainik eman direnak urtetik urterat, eta emankizun hau, artetik esateko ere, euskal irratien sare horretan, arrosan ere, entzuten ahal duzu, eta hori uste dut eskertzekoa dela. 5. urtea, erranden bezala, beraz, hor gure bazterrak horretan bilki garela, jakez kazabonekin. Lehen gauza da, biztan da, herritaren hitza dela hor ateratzen, gure herritarrek beren hizkuntzari buruz, beren herriari buruz duten maitasunak duela eraikitzen Euskal Herria konturatzen gira. Euskal Herri bizidun hori
indartsun bat, bere lugari, bere iraganari lotua dena, eta horrek zalantzan dugularik batzuetan euskal tasunaren etorkizuna horrek ematen digu fede bat irauteko uste dut. Maitasun askoz inguratua baita gure hizkuntza eta gure herria, eta hori zoragarri da, eta uste dut hasi giren puntutik hori askotan ikusi dugula. Horra, emankizun honen kalitatea Jake Eskazobonek egiten du asko, izuratara sortzez, oian zain egona, arraintza munduan ere asko ikasi dena eta bere herria ezagutzen duena. Jan ezake, ama batek bere umea bezala pixka bat. Eta, horra, berazenik nahi nukela lehen da bizi omen du gure herritarrak, beren herriari buruz ekartzen duten maitasunagatik. Jake hitz bat, zu jamar diguzu, gehiago? Zer egan ezake, Luizienek egan ez duenik. Eskerrak zueri, deneri, argiari, eta ohar bat alere. Suertez edo uste gabez, zuek erstatu zuen ikuste akademikoa zera batelakoz, eta ertan duzue kasualitatez. Topo egin nuen, egun batez, topo egin ginuen, Baionako karrika batean, eta elgarre ezagutzen ginen ordukotz, eta Luizienek esan zidan, jakez guk emankizun bat edo bi edo egin behar ginuzken naturaz. Bueno, ni baso zain egora nintzen, gero ere teknikalari gisa, kontseilari gisa, uretako, pisifaktorietako, arraintegietako barkatu eta ibeietako kontseilari Gipuzkoan eta Naparroan barnare izanik, eganean zertako ez, emankizun bat edo bi edo hiru egiten alditugu, eta orduan esan nion, bueno, ze gaia, ze hautatu behar dugu, ze aukeratu behar dugu, eta esan nion, eginen ditugu zuhaitzak, eskualerriko zuhaitz garrantzitsuenak, eta orduan aritzarekin hasi ginen, emakintzen bat aritzarekin egin ginuen, bigarrena pagua izan zen ikuste, hirugarrena gazaina eta laugarrena izaia. Eta bitxikeria, bigarren emankizunetik lekora, telefona deiak, gutunak, errezebitu gintuen, esateko, ongi, ez bakarrik ongi baina hobekio zela emankizun horren segitzia, zeren eta interes handia zaukatela jendek gure emankizunez. Eta nik ez nuen pentsatzen segitzea, uste nuen hortan bukatuko zela, baina ikusiz jendek nola eta laguntzen, sustatzen gintuzten, izan nuen segitzeko ahulezia. Eta hori egin dugu, ez dakit, uste dut, 13-14 urtez. 14 urtez. Eta esan nahi nukena da, gure gaiaren edo emakizunaren berezitasuna zer da. Ondarea aipatzen dugu, herritarren arteko harremanak, oraikoak eta lehengoak, eta egiten dugu ere parte handi bat herriaren historiari. Eta ohartu gine gauza bati, gure historia eskutua agertzen ginuela, argitaratzen ginuela, eta jendek poz handiz errezebitzen zutela. Eta hori esan daituzte askok eta askok, bai, zueri esker, guk ez ginakien, gure herriak eta gure eskualerriak bazuela ere historio bat. Hori izigarri da, jendea ezpeita argitua izan, gure historia eskututua izan baita beti, eta orduan hori erranen nuke, zer jakin min handia daukan jendeak gure historiaz. Eta hortan, hedabidek ahalmen handia daukate horren edatzeko. Ez dut besterik esango, eskerrak zueri, eskerrak ere gure entzule guzieriz, eta ni gure entzule, iparraldeko entzule guzien izenean mintzona izelakoz. Eskerrak zueri. Ondorengo saria publizitate atalari dagokio. Carlos Olasolo argiako lankideak irakurriko du 2012 urtekoa nori eta zergaitik emango diogun. Aurrera, Carlos.
Kaixo danoi. Aspaldi sortutako ideia bat berreskuratzea. Eta berreskuratzearekin batera goitik behera berritzea, ez da zeregin erraza. Baina publizitate alorreko argia saria jasoko duen kanpainak lortu du. Euskararen aldeko lana urrats txikitan, metroz metro egin beharko dugula gogorazi digu. Gutxi batzuen konpromiso handia baino, askoren konpromiso txikiekin egiten duela aurrera euskarak. Guztion ekarpena dela beharrezkoa, bai lanaren bidez egiten duguna, baina baita dirutan zenbatzen dena ere. Eta argi utzi du gaur egungo teknologiak tresna paregabea direla zeregin horretan. Kilometroak jaiaren hasierako espiritua berreskuratzeagatik, eta internetek euskarazko egitasmoak ekonomiko sustatzeko ematen dituen aukerak erakusteagatik, 2012ko publizitateko argia saria merezi du klikmetrak.com webguneak. Betor saria jasotzera Aitor Unanue Azpeitiko ikasberri ikastolako lehendakaria. Zorionak. Arratsaldeon. Pare bat hitz. Lehenik eta behin eskerrak Azpeitiko ikastolan izanean argiai, sari hau eman izanagatik, nolabait gure lanaren aitorpen bat badalako eta pozgarria nola ez guretzat. Klikmetroak nolabait mugarik gabeko elkarlan baten lorpen handi bat izan da. Pentsaba, 35 urte atzera jo eta Beasaingo ikastolaren ideia hori hartu eta gaur egungo komunikazio tresnetara egokitzea elkarlan bat izan da. Hor izan ditugu onduan hainbat komunikabide, berria, notiziaz, tram, kilometrotako komunikazio taldea. Eta hor bere emaitza eman du eta ez genuke nahi bere hortan gelditzea, baizik nahiko genuke klikmetroa ikastolez ikastola, kilometroi lagun, horre ibili dedila, ikastola bakoitzari bere bultzadatxoa emanez, eta beraz klikmetroak on egin diezaiola Andoaingo Aita Larramendi ikastolari aurtengo kilometroen antolatzaileak eurek direlako. Eta sari hau eskaini gure ikastolako hezkuntza komunitate osoari, langile irakasle, guraso ikasle eta laguntzaile guztiei. Besterik ez, mila esker denoi. Argia sarietan urrengoa telebistari dagokio. Argiako lankide Aloña Soraluzek esango digu zein den irabazlea. Aloña. Arratsaldeon. Telebista hitza entzuten dugunean, espektakulu hitzarekin lotzeko joera izaten dugu. Horrela bai daude gauzak han eta hemen. Ustezko famatuei buruzko tertulia hutsalak, reality show errepikakorrak, futbol partiduak barra-barra, informatu baino desinformatu egiten duten albisteak, halako mila adibide. Kate guztietan gauza berdina ikustera kondenatuta ote gauden pentsatzen dugu maiz, baina orduan gaur sarituko duguna bezalakoak aurkitzen ditugu, esperantza berreskuratzen laguntzen dutenak, bestelako telebista egitea posible dela erakusten duten proiektuak. Herri telebista bat, hurbilekoa, edukia zaintzen duena, herritarrek egina eta herritarrentzat. Telebista bat, beste telebistek esango ez dutena esateko. Telebista bat, eguneroko bizitza erakusteko. Telebista bat, Ipar Euskal Herrian euskaraz aritzeko.
Aurtengo telebistako argia saria Kanaldude herri telebistak irabazi du. Astapenetik gure helburua izan da herri telebista bat muntatzea, herritarrek egina eta herritarrentzat. Aupa Kanaldude eriz telebista. Mila esker. Eta Pantxika Maitia, Kanaldudeko ordezkariak eta zorionak. Lehenik, mila esker, deneri. Plazer handi batekin etortzen gira hemen iparaletik, unat, presio hori, sari hori hartzerat. Bitzez erraiteko Kanaldude proiektua 15 urteko historio bat dela, izen ezberdinak izan ditu historioan zehar, eta baita ere edatzeko, telebista egiteko eta edatzeko modu ezberdinak. Hiru ardaz nagusi egiten dugu eta orain osatzen saiatzen girela ono azkartzen. Bat dela telebista parte hartzailea deitzen duguna, hori da kontzeptu aski handia, baina da nola gauzatu egiazki edabide bat eta telebista bat izaitea fisikoki jendeak elkartzeko zerbait. Ez eta bat bakotsa baztertzea bere etxean, zerbaiten denak gauza bera begiratzeko, baina nola berriz baliatu gauza hori berriz elkartzeko. Eta hori saiatzen dugu, eginez telebista parte hartzailea, gana du, importantzia handi bat duela guretako, faseguzia ideiatik bideorat, eta hor dira bilkurak egiten, jendearekin lan egiten, gaiak hautatzen, errietan, gaien inguruan, eta gero bigarren fasea da eratzea, eta biak importantat dira. Ezin da egin telebista bat bakarrik bukatzen baita, bideoa egin eta gero zer egin, behar da gebilean eratzeko modu bat. Egia da internet ekarri daukula existitzeko posibilitate handiago bat, garai batez, eta orain azkartu nahi dugu, eta pentsatzen dugu edabide handiak, uainetaik ari direnak, behar ba ez da gure lekua olako baten hartzea, baina hoiekin lan egitea eta osatzea edatzeko sare batzuk, nun gure ekoizpena edatzen den. Bigarrena da Euskararena, iparaldean Euskararen egoera ezagutzen duzue denek, eta ez da gauzak meki aldatzen dira, ikusiko ondoko urteetan zer izanen den, baina hor badugu garantzia handi bat, behar dugu hor izan, uainen bidez, etxeetan sartu behar da Euskaraz, eta jendeak ikusi behar dute bizitzen aldela Euskaraz. Eta azkenik, ateratzen denaz, eta tokiko telebista bat izan nahi dugu, zenta pentsatzen dugu, eremua sobera zabala balin bada gero galtzen da jendeareki lako lotura. Eta beraz, efetu bat, bigarren efetu bat dela, da egiten dugula, hobekio munduari buruz, ezagutarazten dugu gure iparalde soko hori eta bereziki iparaldeko barnekaldea, Baxe Nafarrotik hasiz, baina inguruko Lapurdi barnealdea eta Siberoa. Eta beraz, ez dut bukatu nahi, eskertu gabe gurekin aditzen direnak, hemen naiz Pantxikarekin, gu gira kooperatiba berri baten, beraz orain egituratu gira ere, hori azkarrak izaiteko. Baina gure inguruan astapenetik 15 urte zibili dira hainbeste langile, partaide pribatu edo publikoak ere, gurekin eta hoieri presio hori edo sari hori eskaintzen diet, zenta hori gabe ez da Kanalduderik eta egitarreri berezikiz eta horiek gabe ere.
ez dakaran duderik. Beraz, mil esker handi bat, eta ongi agian lortzen dugun Euskal edabideen gauza elgarrekin urgunago eramaiten. Laster arte. Eta aurtengo sarien banaketarekin bokatzeko merezimenduzko argia saria banatuko dugu. Dakizuenez, sari honekin hilbide oso bat omendu nahi izaten dugu. Argiako zuzendari Xabier Letonak azalduko dugu jarraian. Ez ginen hemen egongo segurrenik, edo hemen egoteko aukera gutxiago izango genukeen. Aurten omendu nahi dugun pertsonak bizi osoan egindako lanarengatik izan ez balitz. Hori bezain simplea da esplikatzea zergatik erabaki genuen merezimenduzko saria, argia saria ematea. Eta erabakia hartu ondoren iritsi zen entzun nahi ez genuen notizia. Bere konpromiso hori gabe ez ginen hemen egongo, baina berak ezingo du hemen egon, gure omenaldia jasotzeko. Argiaren orrialdeetan idatzitako artikuluengatik eskerrona besterik ezin diogu adierazi. Beste hainbeste egunero da arabilgun euskara batua sortzeko egin zuen lanarengatik. Euskal literatura berritzeko aleginarengatik, hizkuntza eskubideen defentsan eta herrigintzan jai eta aste aritzeagatik. Euskalduntasuna ulertzeko daukagun modua berari zor diogu, neurri handi batean. Gure historia ulertu ahal izateko ezinbesteko pertsona da. Eta gure omenaldi xume hau eskaini nahi diogu gure merezimenduzko saria urtarrilaren 14an utzi gintuen Jose Luis Álvarez Enparantza Txillardegiri. Etorri saria jasotzera Joseba eta Maile Álvarez Txillardegiren seme-alabak. Bueno, eguerdion guztioi. Bueno, aita ezagutzen zenutenek, jakingo ezue aitak etzula omenaldi edo sari faltsurik onartuko, izen onaren izenean, baino edukirik gabekorik onartuko, eta gu gure aldetik bintzat ez dakagu inolako zalantzarik, aitak sari hau gustora jasoko zuela argiaren eskutik. Argia izan dalako urte luzeetan Euskal Herrian zeon prensa munduko argi txiki hori. Ez dakadudarik aitak ere goratuko zuela bere garaian Jose Mizumalabek egindako lana, Jose Mizumalabek utzi gintuenak ere, lan eskerga egin zuen gaur egungo euskal prensa dana izateko, gaur egun dakagun Euskaldunon egunkaria segurazki, etzan gaur egungo errealite izango ez aitaren gatik, baizik eta Josemi berak egin zuen lanagatik, eta gero beste asko eta asko hor dago Iñaki Uria, Josu Landa, Pello Zubiria, Jose Mario Estolaza, hor lan handia egin zuen, da argia beraz, nonabaiteko erreferente bat izan zen urtetan, euskaltzale guztiontzako eta bereziki aitarentzako. Alde hortatik, gure aldetik, familiaren aldetik, eskerronik ematen diozuen omenaldi bere honengatik, guk ere pentsatzen dugu, gaur egun euskara biziduen egoera euskal kulturarena, ezkera abertzalearena, zer esanik ez, eta Euskal Herria berarena ere, argi erakusten dula, ez aitaren esfortzoa bakarri baizik eta aita bezala beste milaka euskaldunok, euskal herritarrok egin duten urte luzetako lanaren ondoren, gaur egun emaitzak ikusten ari gera, ezta. Guk ez dakagu inolako zalantzarik esateko gure aita beste batzuekin batera Euskal Herria gerra ondoan bizi zuen giro ilunean eta giro etxian, argi bat piztutzeko gaitasuna eduki zutela, argi txiki bat garai hartan. Eta gero poliki argi horiek Euskal Herriko berpizkundea ekarri zuten, kulturgintzan, euskalgintzan, euskal politikan, euskal abertzaletasun berriaren forman. Eta beraz, argi txiki hori, aitak haunditzen ikusi zuen eta gaur egun ez dago zalantzarik argi hori, gure lurra elikatzen eta aberasten duen eguzki ere
bilakatu dela guztion lanari esker eta ez aitaren angatik bakarrik. Aitak oso garbi zeukan Euskal Estatuarekin ez dakit, baina Euskal Estaturik gabe Euskarak ez zeukala inolako etorkizunik, eta eraberean oso garbi zeukan ere Euskararik gabeko Euskal Herririk ez zeola. Eta beraz, bi arrazoioengatik aitak bizitza osoan lan egin zuen abertzaletasunaren elkarlanaren aldeko borroka horretan. Bintzat, Euskal Orubea defenditzeko eta Euskal Identidadea, Euskal Hizkuntza, zehola hor nolabaiteko elkarlana egiteko biderik. Eta ikuspuntu horretatik aitak, juntzaigu, baina egia dela juntzaigula etaren sorrera ikusi ondoren eta parte hartu ondoren, etaren bukaera ikusita, baina horrekin batera berpizkunde edo fase politiko berri baten hasiera, ez da, ikusirik. Eta berak bereziki eskertuzun, iparraldean Euskal Herria bai bezalako esperientzia martxan jartzea, gero bildurena, eta gero amaiurrena, eta ez da frase bat, aita oso gaizki zegoen, urria eskeroztik etzan etxetik ateatzen, ez zeukan indarrik, eta azaroen 20an erabakizun, esfortzu bat inbartzula, eta jetxezan bozkatzea. Eta bozkoa menziona amaiurri, eta geroztik etzan etxetik gehiago atea. Beraz, ni uste horrek irakusten duela ere bai, aitak ze garrantzia ematen zion lan horri, beraz, geneko esfortzu izan zen, elkarran horrei bozkoa ematea. Besterik ez, gure ustez, ilunpean jaiozenak argitasunean utzi gaitu, guk ez dugu astuko, gu maite dugu zuek ere bai, eta besterik gabe mila esker sari honengatik, amari emango diogu, ama ez datorri bronkitis batekin dagoelako, ni uste eta aitaren heriotzarek emandako egurra jaso ondoren. Mila esker guztioi eta ondo jasotako saria emango diogu amari, mila esker. Hauek izan dira 2012ko argia sariak, argia egiten dugu non langile, kolaboratzaile eta arpidedunen izenean, zorionak sarituei, hemen atzean jarriko dira orain argazkiak ateratzeko, elkarrizketak eta dena delakoa. Mila esker Atxea Jauregiari, hemengo burua den Mikel Garmendiari eta etxean bezala zaindu gaituzten langilei ere. Eskerrik asko, musika aireak ekarri dizkigun Aitor Furundarenari, teknikari lanetan erita zaigun Juanma Zalduari, eta eskerrak eman nahi dizkiogu ere ekitaldi hau internetez ematen zuzenean emititzen lagundu digun Jesus Mari Irazuri. Gainotzekoei, zer esan, agur, ondo izan, eta gogoratu irtetzerakoan urtekaria daukazela, eta tartea eta denbora baldin badaukaze, lasai kafetxo bat hartu, kopatxoren bat, tertulirako parte izango duguta. Ondo izan, nahi duzten arte.
Bai, hau ja emititzen nahi da? Bai, baina ja... Baten bat? Zein, baten bat? Vale. Bai, a ber, ados. Hemen gaude, Argia Sarietako zuzeneko streamingean, audioa probatzen ea funtzionatzen ote duen, eta ez dakigularik zuzenean ari garen edo norbait hau ikusten ari den. Hau mikroa probatzeko saio bat da, eta norbaiten zai jarraitzen dugu hemen, volumen honetan hizketan ari garen bitartean. Osea, ez da moztuko, eta... Bai, lasai, perfecto. Bai, orduan, mesedez, bat bukatzean bestia jartzeko modun egiten. Plato txiki bat antolatu. Fukoak. Hori baliatu berdik. Bueno, ongi etorri, Argia Sarien streaming hau jarraitzen ari zareten hori. Bueno, saridunekin elkarrizketak egingo ditu jarraian. Gurekin dugu Lucien Etxezarreta, gure bazterrak, saioaren gidaria, Jakes Kazagonekin batera. Bueno, saria irabazi duzu, zorionak, urte asko dira, 15 bat okerez banago, saioa hasi zenuten ditik. Bai, hasi ginen ez gunan uste biztan da, jarraituko genuela, baina nahi baduzu, aski laister nabaritu zen Euskal Herri guztiko, batez ere iparaldeko herri-zerriko bide bat egingo genuela. Nahi baduzu ideia batekin, Euskal Irratitan den ideia batekin bezala, gure herriaren ezagutza alde batetik, jendeak baduela, baina asalez eta historia izkutu ez ezagun batekin, eta batez ere, beste ideia batekin ere, naturari buruzko gogoeta batekin, gure ingurumena, gure oihanen etorkizuna, uren kalitatea, eta etorri ziren, nahi baduzu, jendea bizi baita ingurumen batean, eta jendeak eta euskaldunak aipatzen beren ingurumenean kokatu behar dira, eta beren historian. Eta horrela, ondarea, natura, eta gauza asko aipatu ditugu, batez ere herriko bizia, herrietako umorea, hitza emanez gehien bat jendeari. Hori izan da ere uste dut interesa, askotan jendek uste baitute ez dutela ezagutzarik beren ingurumenaz, baina hori arakatzen bada pixka bat ikusten da laizter jendeak ezagutza handia duela bere munduaz, bere bizitzaz, bere lanaz, eta bere bizitzeko gustuaz ere eta atseginaz. Azten dugu batzuetan bizitzeko behar dela bizitzeko atsegin hori eta zorion hori, umorea ere, Euskal Herriko irri historioak erraten dugu gure eskoldean, baina jendeak badaki distantzia batekin gauzeri behatzen, umore berezi batekin, eta Euskal mundu biztan da zaharrean hori atera bide nagusi bat zen, egunderoko landorpearekin, baina gaur egun ere, uste dut bizitzeko gustu eta grazia berezi bat badela, horrengatik dira ere Euskaldunak Euskal Herrian bizi, beren mundua maite dutelakotz eta beren elkarrekilako bizia ere, piskat hori dena nahasma handi bat ikusten duzu bezala egin dugu.
Eta hurbiltasuna bilatuz, programa, grabatzen duzue, joaten zareten lekuan bertan, ezta? Hori bada, estudioko irratigintzara hain ohituta gauden honetan, bada zerbait desberdina, ezta? Bistan da, hori badakizu irratigintza ez dugu eganen, gaza faltsu bat dela, bistan da, oinarria da hori, herrietako zarata, kotxeak, txakurrak, txampaka, eta holako, gero bada beste fase bat ere, muntaia nahi baduzu, egin diren elkarrezketen zatiketa bat, ezin da dena pasa, dakizun bezala, batzuetan, hutsuneak, edo ez dakiz zerbait geizki joan denik, edo historia asko bada kontatzeko, ibili gira, biztan da, etxe batzuetan, baina nire oianetan, gau egun, negu lugarekin, beroarekin ere, mendietan ere. Orduan, ez da esplorazio bat izan, ezaguna baita gure mundua, baina gure, nahi bezu, jendea gidari, beren ingurumena, beren tokietako izenak, eta beti ari izan gira, erreka txiki batetatik, mendietako, mendizken izenak, eta denak bilduz, landarenak, hegazkiak, eta pixka bat, bizia bere konpresutasunean, biztan da, ezin dugu pretenzionia dena hurbiletik ondo egin dugula, bizia aldakorra da, kanbiatzen da. Pentsatzen dut ere, ikusi dituko nahimat jende elkarrizketatuetarik hil direla ere, eta halako biziaren alegrantzia, grazia berizi bat, uste dut gogoan du behintzat. Alegrantzia baita ere sariaren gatik, imaginatzen du, beraz, zorionak argia sari honen gatik, eta, beste 15 urteetan ere, gure bazterrak saioa entzuteko aukera du. Etengabeko bidea da, uste dut bizia alde batetik, eta jendekilako hartu eman hori, eta eskerrak ere beriziki argiari, eta uste dut hemen bildu den euskaltzale, ospetsu, kultur jende, emazte eta gizon guztiei, eta horrek hunkitzen gaitu asko. Azpimarratu nahi dut ere, egin dutan bezala, futzen hitzaldi labur horretan, euskarazko irratien lan handia. Hurbiltasuna euskarak ematen digula, gure herria euskalduna dela oraindik, batzuek hori ukatzen badute ere, euskal herri euskaldun bat bizirik dago iparaldean ere, eta hori uste dut indartsuki dela, eta etorkizunean ez duela uko egiten bere nortasunari, eta uste dut emankizun horiek erakusten dutela ere, eskerrak zuheri ere, biztan da. Esker. Ondo izan. Ongi. Bai. Aurtengo argia sarien irabazen elkarrizketekin jarraituko dugu, gurekin daukagu Aitor Unanue, Azpeitiko ikastolako lehendakaria eta klikmetroak, kanpainaren gatik, sarituak izan zarete, publizitate alorrean. Ideia zegoen klikmetroaken atzean, hasierako kilometroaken espiritu hori berreskuratzea edo, baina, interneten bidez, nola sortu zen ideia hori zehazki? Ideia gure helburua baizela iazko kilometroetan, nolabait, eguneratzea, nolabait, ikastolen mugimendua nolabait eguneratzea eta horrekin bateak kilometroak. Orduan hor bagenuen ideia, 77ko ideia, Beasaingo ikastolako ideia hori, nolabait kilometroko publizitatea esartzen zitzaion eta ekarpenak egiten ziren, nolabait nahi izan da ideia hori hartu eta gaur egungo komunikabide tresna, egungo komunikabideetara egokitzea, horrek ematen zuelako aukera, edo nondik eta edo noiz, klikmetroak edo kilometroak virtual hori martxan jartzeko, Biskat hortik zetorren ideia hori, eta nolabait eguneratu nahi hortan. Martxan jarri eta arrakasta ere bai, 6.000 lagunetik gora, okerrez baldin banago izan dira, metroz metro edo ibilbide hori egin dutenak, ez da? Bai, horrela da, 6.000 metrotik gora egin dira, dena den, esan dezakegu hau klikmetroen hasiera bat besterik ez dela, ze kilometroak ia osoa joan zitzaigun ideia hori garatzen, urtebete oso epe motxa da, ezan gentzake klikmetroen hasieratan gaudela. Uste duzu, hemendik aurrera edo, badela eredu bat, behar bada, urrengo kilometroetan, errepikatuko dena, behar bada. Bai, guk hori gaitasun hori ikusten diegu klikmetroei, eta horrela, izango dugu urte honetan, andoainen kilometroa dielako, eta hemendik ikastolak eramango du klikmetroen lekuko hau, eta hor gure nahia hori litzake, ikastola kilometroekin batera, abian joatea, zango genuke kilometroak virtual hori,
Zorionak sariarengatik eta ea horrelako kanpainek ere aurrera jarraitzen duten datozen urteetan. Mila esker. Mila esker. Ez, hau zuzeneko erretransmisioa. Hemen jarraitzen dugu saridunak elkarrezketatzen, kasu honetan prentsa idatziko argia saria irabazi duen Carlos Zurutuzarekin gaude. Libian egindako lana izan da nolabait sari honen motivazioa, baina urte batzuk badituzu jada antzeko gatazketan ere bazabiltzana, ezta? Zerk motibatzen du kazetari bat horrelako arriskuak hartzera? Nik uste dut, nik beti esate, kanpotikan ikusita askoz gehiago ematen du gero dana baino, ez? Gainean nien naiz lehen lineako kazetari, ez da katzertan egon beharrik frontean bertan, naiz argazkilaria baizik eta plumilla esaten duguna, ez? Idatzizko, erreportaria. Beraz askotan, zuri historia daude ospital batean, edo kanpusantu batean, edo kalerdian, ez? Orduan, normalean egoera horietan, ez da igual amendikan imaginatzen deguna gertatzen, ez? Beraz, mitifikazio bat behar baldin badago, gerra kazetaritzaren inguruen. Bai, hain zuen mitifikazio horrek kazetari askori lagundu baitio gero beren lanak saltzen, ez? Nik esaten badizut, alako tokian jendea oso jatorra da, eta oso begitxua, eta oso ondo tratatzen zaitula, igual ez dezu erreportajerik salduko. Inosete baldin baduzu, bertako jendia gaiztua dala, edo alkaedakoa, edo zen momentutan baituta izan zaitezkela, jakina, zure reportajeak biderbi edo bideriru aterako ez? Eta hori da, kazetaritzan tamalez gertatzen ari da, gerra kazetaritzan tamalez gertatzen ari da zerbait, ez? Mitifikazio hori egin batean espektakulo hutsa bihurtuta, ez? Libiakoa izan da behar bada azkeneko kasua, baina lehenago Afganistanen egona zinen, Iraken ere bai. Bada ere, nolabait bizi izan duzu, gerra ikuskizun bihurtu duten herrialdeetako egoera hori edo, ez? Ez dakit, badirudi gainera, ez dela geldituko ikuskizun hori, eta behar bada beste leku batzuetan ere gertatuko dela, ez? Ez dakit, zer errateatzen duzu persona moduan horrelako gatazketatik? Nik ogaratzen ez behin irakurri nola bati kazetari batek momentuko historia egilea zala, ez? Historia ikusten egin zeinala zuzenean, eta horrek txikian nintzen eta olako zerbait piztuzun nire barrenean, ez? Eta gero jakina, askotan ez nago ase prentxan edo medioetan ikusitakoarekin, ez? Gauz asko falta dira. Jakin nahi izaten denik, nolakoa jenden arrunta, nolakoa dan euren bizimodua, zer egiten dute euren denbora librean baldin badakate, ez? Eta hori oso gutxi kontatzen dizue, orduan, hein handi batean, maila personalean jun naiz toki horietan neronek ikusi izateko hori jakimina handia baita daukat, ez? Gero hortazka hori finantzatu izateko, norberak kazetaritza reportajeak nik ita ditut, ez? Bino jakingura itzela da neria. Jarrai ezazula jakingura horrekin, zorionak sariarengatik eta aurrera antzeko lanekin ere, mila esker, Carlos. Eskerrik asko. Aurtengo argia sarien irabazleekin jarraituko dugu, gurekin daukagu Ximun Karrere, kanaldudeko ordezkaria, zorionak sariarengatik.
azpimarratu izan duzu, askotan zuen proiektua, herri telebista bat dela edo, ez? Bada, nolabait, ohituta gauden telebista ereduaren desberdina behar bada, ez? Hori da, egia da, aldaketa nagusia dela orden taldea, telebistaren eramaile taldea, ez dela hor besteentzat telebista egiten, baina hor dela besteak laguntzeko hoien telebista egiten. Eta gero, egunero gauzatzeko, ez da hain erresa, da behar da lana, behar dira ere animazioko bideo horiek atseman behar dira, lortu behar dira, eta batzutan lortzen da, beste batzutan ez. Eta beraz, zaitasuna dela, da alde batetik iristen delarik momentu batez nun baden eratzeko behar dela ekoiztu erregulartasun handi batekin, gero eta zailago dela jendearekin lan egitea. Eta hortarako beti danik kasu egiten dugu, eratzea importantea da, behar dugu atxiki sare bat, baina sare horren erritmoa kudeatu behar dugu. Eta egia da hor dela lotura gero finanziazioa, publizitatea, audientzia, zonbat jende ikusten den gero eta gehiago publizitate, gero eta gehiago eman behar. Eta beraz, terabidea atseman behar dugu eta hortan dugu ezberdintasun handiena. Gero bideoa egiten dugula kamerekin, mikrofonokin, gauza berara, lan berara. Internetez ere zabaltzen da, plataforma ugaritako telebista da kanal du, ezta? Bai, hor da, garai batez gure aterabide bakarra izan da. Ez ginuen lortzen uainen bidez eratzea, eta interneten 2004an, bostean, YouTube eta sortu den momentutik ikusi dugu, aukera behazela gero eta gehiago erreskiago bideoak emaitea interneten, eta hor lotu gira lanari, eta egiara aur jaz 2011ako urte astapenean lortu dugula plataforma bat, eta egiara orain 1000 bat bideo dira barnean, eta hor sartzen den bideo bat gero hor egoiten da, eta jendea pasatzen du denbora hortan. Ez dakit, Euskal Herriko beste eskualdeetan antzeko telebistaren bat antolatu nahi duenarentzat gomendiorik baute duzun zuek, baduzu ibilbide bat, eta behar bada baliagarria eta eredugarria izan daiteke beste Euskal Herriko beste hainbat lekurentzako ere. Ez dakit zer gomendatuko zenioken hori egin nahi duen kazetari talde bati edo antzeko ideia badaukan talde bati? Lehenik pentsatzen dut bat direla. Lehenik olako lanak egiten direlarik egiara edapen maila handi batean ez direlako ateratzen, ez dira behar hain ezagutuak, baina orain gero eta gehiago badakigu badirela olako proiektuak. Gero da jendeekin lan egitea eta dela pazientzia hartu behar dela eta jendea maite behar duela. Behar dela pentsatu parian den pertsonak badituela bere ideiak, baduela bere ibilbidea eta horrekin egin behar dela eta lagundu behar da gero, mintzatzen gauzak ateratzen eta hori dugu landu behar. Taldearen garrantzia beraz. Hori da, eta gero plazera hartzea eta astapenean orduak ezkondatzea. Mila esker elkarrizketarengatik, zorienak sariarengatik eta segi ezazuela orain bezalako martxa honean. Mila esker argiari. Interneteko argia sariarekin jarraituko dugu. Gurekin daukagu Iñako Gurrutxaga, EITB nahieran webguneko arduraduna. Zorionak sariarengatik aurra. Eskerrik asko. Bai, aipatu duzu saria jarotzeakoan euskal eremu digital horren garrantzia eta elkarlana beharrezkoa dela, ezta? Ez dakit, interesatzen zait ideia eta uste dut, behar bada, zehaztu halko zenuke ideia horri zertan konkretatu daitekeen, behar bada? Bai, hori planteamendua gota gendun, guain dela 3 hilabete edo gure goitzan egon zen Minori TV edo hizkuntz minorizatuen telebisten inguruan egin zen jardunaldi batzutan. Eta pixkat nei asko itetzen zait EITB-en lan egiten dudan heinean zentzu hori publiko historia hori garrantzia handia ematen diot. Eta
nahiko fijatzen ez, beste ingurutan egiten duten, alor horretan ibiltzen dien telebistegin. Eta Inglaterran, BBC-ek 2010ean proposatu zuen hango artxiboko arduradunak, proposatu zuen halako ideia bat. Eta ja gauzatuta dago, beraz da eremu bat, elkarlanerako, eta bertan daude BBC, British Institute, hemengo filmoteka, unibertsitatea, eta funtsean idea da, guk gizarteen eskutan jartzen dugu hainbeste eduki, ez? Guk, filmotekak, unibertsitateak, argiak, goienak, baina, hori lehenengo urratsa eman da dago, gizarteen eskuan dago hori, baina nik uste eta haratago joan behar dugula, ez? Eta nolabait, eduki horiek lehenengo fragmentatu, alik eta atomizatu, alik eta informazio gorpu txikien bihurtu, eta eduki zati horiek oso ondo dokumentatu. Metadata lanketa izugarria egin, eta nik uste horretarako oso importantea dela elkarlana. Ze nik nire aldetik egin dezaket horretan lan, baina nire lanari gehitzen badiogu, zuek argian, unibertsitatean ikasleek egiten dioguna, azkenean dokumentazio hori asko aberatsagoa da. Hori da funtsean gure proposamena, eta proposamena bakarrik ez, lanean hasiko gara hori nolabait abierazten. EITB nahierani dagokionez, bai izan da EITB-rentzat urrats bat behar bada, bere eduki asko, edozein momentutan konsultagarri jartzea ere, nahiko nuke behar bada horren prozesua esplikatzea, hau bera aurten argiaren urtekarian bertan idatzen zuen artikuluan ere nahiko xe esplikatu daukazu, baina orain hau ikusten ari direnei azaltzea ere interesgarria iruditzen zaitu. Badauzkagu, 3 ordu badauzkagu, ez, programa egiteko. Ez, ideia, ni sartu nintzen interneteko zuzendaritzan edo guain dela pare bat urte, eta oso argi neuken sala proiektu nagusian, etzako nire lanien. Jarri ginen lanien, ikusi genuen pixkat merkatuan zertzegoen, ze modelo zeuden, pixkat argian aldizkarian aipatzen dudan bezala, nolabait bi modelo bereiztu gendun nahiko garbi, alde batetik web tradizionala, Televisión Españolak edo proposatzen duna, edo beste batzuk, eta beste aldetik katalanek beste gauza batzuk nartien honetan ere aitzindari proposatzen zutena, ez? Eta zan beste esperientzi bat, beste eduki horiek kontsumitzeko beste modu bat. Eta gu horren alde egin genduna postue. Kataluniako TV3-entzat ibilitako enpresa batekin jarriko ginen harremanetan, asuntua zen, esatzen duzuenok aplikazioa, pantalla likido bat, pantalla osoa okupatzen duen reproduktorea, eta horren gainean HTML kapa bat, edo kapa batzuk, menua eta garatzeko. Eta hoxe izan zen, gero horren garapena simple ematen du, baina oso zaila da, nahiko lan eman zuen. Eta gero, lan horrek enpresa barruan eragiten duen txip aldaketa, ez? Ni hori nabarmenduko nuke, hainbeste alorretan, jendeak bere prozedura, bere lan egiteko erak aldatu ditu, proiektu honen mesederako, eta nik eskerra bakarrik dauzkate eurentzat. Ikusle bezala ere eskerrak, hainbeste programa eta hainbeste pelikula, saio, denon eskura jartzeatik, zorionak sariaren gatik, eta aurrera lan horrekin. Ondo, eskerrak oso.
Eta argia saria jaso dituztenekin bukatzeko, merezimenduzko saria aipatu behar dugu. Gurekin daukagu Joseba Álvarez, Jose Luis Álvarez enparantzaren semea. Bueno, aurrena, mila esker etortzeagatik, imaginatzen dugu ez direla, oso aste gozoak izan azkeneko hauek, ez. Segia da, aita gaixo zion azkeneko 11 hilabetetan, bea ere jabetzen zen bere egoera txarra zala. Genek noiz behar etorri behar zula, ez genekin noiz, eta hori izan da sorpresa, baina, beste alde batetik ere, zera eman bizitzaia ere oso horraza, bai berea, bai gurea, bai amarena, eta bukatu da, eta alde horretik, beste fase batean sartzen gara orain. Aipatu duzu, saria jaso ondorengo, hitzaldian edo, nolabait, Txilardegik, lana hasi zuenean edo, nolabait, ilunpe batetik argi batera edo egin dugula, ez? Ez dakit berak, bere azken egunetan edo, behintzat egindako ibilbide horren satisfazio hori edo ote zeukan, ez? Nire uste baiet, zoritxarrez, herri hontan gauzak oso azkar moitzen dira eta ahaztu iten zaizkigu, baina aita behin eta berriro aipatzen zuen, beraiek, batez ere etaren sorreran, bilduzianean, frankismo betean, oso bakarrik ibiliziela, momentu arte teorian zuzendaritza politika Euskal Herrera PNV-ren esku egontzan, baina gerra amaitu ondoren historiari bukatu zen eta euskal nazionalismoak modernidadearen kutsu falta osoan zegoen, da beraz, proiektu bukatua zen PNV-rena, etxeon benetako etorkizunik, eta orduan, kanpoko askapen prozesuak, kolonialismoaren borrokak, Argeleko gerra, ezkerreko ikuspegia, nazionalismo laikoa, beraz, euskalduna ez da fededuna, baizik eta euskalduna da euskara ez dakiena. Guzti horrek bere garaian izan zen, esan bezala argi txiki bat, ez zan nahitaren bakarrik izan, baizik eta talde batera, baino, argi txiki horrek, dimensio berri bat zabaldu zion Euskal Herriko abertzaletasun osoari. Eta gero horren ondoren, etorri zan, gau eskolen sorrera, ikastolen sorrera, beranduago euskal kantagintzaren sorrera, literaturaren sorrera, kanpoko nazionalismo ezkertiarraren eztabaida eta barruko eztabaida marxisten artean eta besten artean. Baina, gaur egun esotzen dugun ezkerran hitza Euskal Herrikoa ere bere sorrera eukizun argi txiki hartan, gero argi pila bat zian piztutzen lehenbiziko ondoren. Eta horrenik gaitak esautu zuen, etaren hasiera, esautu du etak burruka armatuari amaiera eman dionean, baina ez da izan inundik ere Estado Espainoletik sartzen da bezala derrota bat, baizik eta ikustea besterik ez dago, bai euskal gintza, bai euskara batua, bai euskal gizartea, bai abertzaletasuna, esplosio batean dago, eta gainera, aspaldiko partez, sortzen nahi daulako batasun bat bere arazo guztiekin, eta hori aita gere bizitzan zuen, eta nik uste torren garrantzia itzalea esan da bezala, aita indarrez oso gaizki bilita ere, indarra eta azumere barnetik, azararen 20an, argalaren urte urrena ere bada, batez ere amaiurreko esperientzia, ez Madriden gandik aitak ezer esplozuelako, baizik eta ezker abertzalearen lehenbiziko batasun parlamentarioa baldin bada ere, abia puntu horrei, gaur nik uste eta aitak ikusi zula ziklo baten bukara eta bestearen hasiera, ikusi zuen hasiera ilun bat, eta nik uste du, izugarrizko potentzialidadea daukan egoera bat, ez? Nik uste talde horretatik, behintzat hori ikusita gero kuntzala.
Zentzu horretan, bai, oraingo batasun horren ideia ere, berak aspalditik zeukan buruan, ez? Gogoan dut, Gertuxa Marjota, baina 2007an egindako elkarrizketa batean gutxi bera gaun, Amaiur koalizioaren antzeko ideiaren bat aipatzen zuela, eman beharreko urratxo bezala, ez da? Aitak defenditu izan du beti, eta nik uste ere beste nazio askapenerako munduan eman dian fenomena kulturan arkuita, abertzalen artean batasun bat behartzala, ez? Egia da, kostatu dela 30 urte horrea iristea, baina egia da ere, bitartean gauza batzuk, komita batzuk argitu behar izan diala, estatutua eta mejoramentoaren balio eza, hori kostatu da, baina gain dela urte batzuk ja, ela eta labek esatzen denetik markoa agortuta dago, hori ja, sozializatua da, gero hitz diferenteak erabiltzen da, Mari Carmen Garmendia bozera maila zela legebiltzarrean esatezun trajea txikiegia gelditu zaigu. Badago sensazio bat, 1978an plantatu zen eskemak agortuta dagoela eta zerbait berria behar dela, ez? Hori eta gero kontestu internazionala, Europan, oain Eskoziakoa, baina horren agotik egon dira beste herri batzu, Lituania, Letonia, Estonia, gero gontzian Txeka Eslovak, mundu aldatzen ari da, eta hor nazioartean Euskaldunok ez balin badegu batasun bat agertzen, nazioarteko implikazioena ere ez da reala, orduan. Haieten ikusi dugun implikazio hori nazioartekoaren ere, ez da bakarrik gatazkaren konponbidea ondorioetan, beraz buruk armatuan, presoak, biktimak, hori ere bada, baina hori baino gehiago da, herri honetan arazo politikoa dago, konpondu beharra dago, eta nazioartea ikusten balin badu, espektro oso zabal batek hori jasotzen dula, horre importantzia bai ematen dugu, zoritxarrez, PNV oraindik ez dago horretan, gure ustez ere noizbait etorri beharko du, eta elkartu beharko dugu, behar dian minimoen inguruan, baina nik uste dut, aitak hori aspalditik definitzen zuen, 78 inguruan lehenagoa Txibertan ere planteatu zen, gero Lizarra Garaziko esperientzia gontzan, horren elkarrekin, gero Loiolako prozesuan egon ginean 3 erpinak, nik uste dut poliki herri hontan, traba izan zitezken problema batzuk gainditzen jundia, markoen agorpena evidentea bihurtu da, krisi ekonomikoa dago eta herri nahiare inoiz baino berpiztuago dago, ereduen bilakaera euskalgintzan horrek erakusten du fondo komobide bat badagoela baita Nafarroan da iparraldean ere, beraz badago nahiko usta bideak beste erabatea egiteko, eta nik uste eta errazionamento hori zara, badaude baldintzak burruka armaturik gabe herri honek aurre egiteko, beraz aitaren burruka armaturen aurkako posizionamentoa ez da posizionamento etiko bat, ez da posizionamento moral bat, norbera pentsa dezaken nahi duna, bilago da eraginkortasunaren ikuspuntu bat, ez da aitak aspaldi izan zuen, burruka armatuaren zikloak bete du funtzio bat, herri hau ez da asimilatua izan, baina hemendik aurrea jo nahi balin bada, hori gainditu barra dago eta hori ere ikusi du, beraz nik uste gauza batzuk ikusita fundala bintzen. Honekin utziko mila esker berriz ere etortzeagatik eta mila esker argiari sari hau emateagatik aita gustura hartuko zuen. Eta honen bestez bukatu dugu aurtengo Argia Sarien zuzeneko emisio hau, mila esker, etxetik ikusten aritu zareten hori eta datorren urte arte. Ondo izan.